Antolakuntza aldetikan erronka handia suposatu zuen, izan ere momentu horretan osasun sistema egoera larrian zegoen. Beraz, erizain desberdinak beraien postuletatik mugitu behar izan ziren, ilunben txertaketan lan egiteko. Denborarekin txertaketaren zirkuitua hobetuz juntzan eta profesional berriak sartu ziren lantaldean. Bai zelariak, erizaintza laguntzaileak eta administratiboak. Eta lortu genuen ilunbe COVID txertaketaren erreferentzia puntua izatea Gipuzkoa mailan. Azkenean lan handiko hilabeteak izan ziren eta nahiz eta nekatuta egon fisiko eta emozionalki, sentsazio onakin bukatu genuen. Egia da, inpresio pixkat ematen zula ilunbe hutsa ikustea, eta saskibailoiko entrenamenduk hasi zirenean, geneukan pixkan sentsazioa, nostalgia sentsazioa. Nik uste denok konpartitzen duguela pixkat sentsazio hori. Baina, oso pozik egindako lanakin. Azkenean ilunbeko eredua geneukan eta replikatu behar genuen ilunbeko montajea ona, baina atanoko espazioa askoz txikiagoa da. Orduan, hori baita erronka bihurtu zen, ze azken hasieran oso jende gutxi etortzen zen, baina gero hori asko dimentsionatu eta asko hasi zen. Orduan, aste gutxitan berriro geneukan bakunodromo oso handi bat, eta hori lortzeko erronka bihurtu zen berriro, baina probak egin genituen eta azkenean lortu genuen baita prozesu ona eraikitzea. Nik uste denok konpartitzen dugula pixka bat ikuspuntu berdina eta sentsazio polita. Lan ona egin dugu, uste dugu helburua lortu dugula, eta ekipoarekin baita ere oso pozik egon gea, nik uste. Lan taldeko giroa oso ona izan da, aparta izan da, eta azkenean ez geneukan eredurik bakunazio prozesu batean nola egin behar genuen lana, orduan aurrenekoak izan gea olako eta dimentsio honetako bakunazioa egiten, eta ondo eta pozik erronka oso handia izan delako, eta ez geneukan puntu fijorik noiz bukatuko zen dan hau, eta lortutakoarekin oso pozik eta ondo atera da azkenean dana. Oso zaila iruditzen zitzaigun martxoko 2021-en, baina honaino iritsi gea, ez da erraza izan, baina lortu dugu.